pues arratsaldeon, eskerrak eman, onea etorri zaten guztiei, eskerrak udaletxiai, edo udalari, pues eman dia zuen aukeragatik, Zumarragako hiritarrei nire lanak erakusteko edo beraiek ezagutzeko aukeragatik eta zer esanen diegu buruan tirokatuei? Zer esanen diegu labeetan erretakoei? Zer esanen diegu ziegetan lurperatuei? Zer esanen diegu torturatuei? Ezabatuei? Zer esanen diegu haien ondorengoei? Zer esanen diegu historiaren hondakinei? Adi gauzkatzu, adi beti auspezkatuak, zure gurutze salbagarriaren aterbe aurrean, gure aita sufrimenduaren egoitzetan zarena. Un poema de Xavier Lete. Nire harremana, mantendu dut, lanean aritu nahi zen bitartean. Horrein da, ikuslearen eginkizun. Hemen bai daude, nire bazen esatean ere kezka. Bizitza, amodioa, eriotza, askatasuna, harreman guztioi, ez? Ba, nola baita esateko. Baino gauza guzti horiek naiz eta horregon, eta balio izan nire barrua lasaitzeko edo sendatzeko. Ba, bueno, gero jaiotzen direnen edo hasten naiz ba nolabait igual izentxo bat edo ematen eta abar, ez? Baino denak daude lotuta nolabait bizitzakiko. Hauen zehazan erretxia, eta orduntxe hor gelituko zian errantxa, punt. Eta orduan emitxen daude, ba, Dolores Ibarruri mentzeko. Eta orduan, pues, pasionaria Dolores Ibarruri. Galderak egin obrari, agian obra berak ere galdetuko dio ikusleari, espalimadu erantzunik jasotzen ez preokupatu. Baina ez da momentu bat adibidez esateko, bueno, obra hori izango da espresionista, hasta gizert, hasta jola dio. Astraktoa da, zer esan edo, ez, behida, etorri, ikusi, eta gero preokupatu behar bada, edo lehenago, edo bestela ondoren, ikusteko, ikasteko. Pues obrakin ere goza bera gerta daiteke, eh? Ez da biluztuko edo zinen aurrian, baino, agian, etortzen dana ikustea, biluzten bada, bera ere hasiko da erropa kentzen. Eta agian iritsiko da horrelako elkarrizketa batean.